Euskal Poliziaren omenaldia gaur Arkauten Ertzaintzaren egunean. Ekitaldia Ertzaintzaren kide guztiak komenduna izan ditu askatasunaren eta herritarren eskubideen defentsan egindako lanagatik. Bizkanaka, bizkanaka, askatasuna finkatzen ari gara Euskadin. Intolerantzia gero eta bastuertago dago herri honetan. Eta hau guztia zuen meritua da. Eta bere azken kapitulua idazten ari da. Elkarbizitza demokratikoa ezartzeko garaia heldu da. Eta hau, memoria eta egiaren bitartez izango da, edo ez da izango. Ertzaintzaren egunean hildako agenteak oroitu dituzte. Ekitaldian, zerbitzuan nagusitu diren agenten merezimenduzko ekintzen kondekorazio egin zaie eta aurten erretiro hartu duten ertzainei oroitzapenezko plaka bana eman zaie. Gainera, Euskal Gizarteari polizia lanaren nondik norakoak ezagutzeko aukera ere eskaini zaie Arkauten.